Gainera, esatea moratoria hau datorrela justo modan dagoenean Basque Green Deal delakoa eta beraie gain gustoko duten hitz anglosajoi hauekin greenwashing edo itxurakeria berdearen garaietan non, guk uste dugu neurri honetara baitare guk baso biziak herri ekimenak ekarri ditugula bai Bizkaiako Diputazioa eta bai aurrerantzean etorri daitezkeen beste urrats batzuk, ez, norabide horretan edo. Gure taldeetatikan egiten den herri presioa udaletan eta mediatikoki ere jendeari azalarazteko eta erakusteko zer den basoa eta zer ez den basoa, seguru aski ere lotxagorritu diegu beraiei orain arteko diskurso hori, eta, nolabait saiesten ari dira horri aurre egitea, edo aurre egiten zaio modu xume batean, bai. Beraz, herri ekimenok ekarri dugu pixka bat ere gure presioaren bidez moratoria hau. Esan behar dugu ere ikuspuntu ekonomizista bat ikusten dugula honen atzean, eta ez inguru giroaren alde egiten duena. Guk honekin esan nahi duguna da, badala garaia kontuan hartzeko bioaniztasuna, beste baso batzuk nahi ditugula gure lurraldean, eta urratsak eman behar diela beste zentzu horretan, eta ez hainbeste orain eukaliptuari muga jarri, baina gero atzetikan etortzea beste espezie batzukin, monolaborantzarekin, kriptomeriarekin, lausonianarekin, beste monolaborantza mota batzuekin. Beraz, Bizkaian eukaliptoa monopolioa bihurtzeko arriskua ere badago, gutxi batzuek, etekinak lortzea aldera. Zergatikan jartzen dute 2025ko muga hori? Zergatik ez da jartzen ja betirako esaten, moratoria betirako esariko da, eta ez 2025 arte. Eta, gure aldetikan besterik ez, hori da egiten dugun irakurketa. Mila esker.